Kolonoak Eurovisionen, kolonoak independentzia gerra aldarrikatuta, Nakba-arekin aurrera segituaz eta giza laguntza zanpatuaz, onartezina. Eta kolonetaz ari garela, Espainiako estatu burua gaur Gipuzkoan Txillidaren omenez, baina Euskal Errepublikaren aldarrikapenik ere ez da falta izan. Kataluniako hauteskundeen erresakak zer esan ematen segitzen du, Eskerra Republikanan zuzendaritza, berri aldarrikatzen dute batzuk besteak beste? Vaya patacazo! És una merda. Ara la tenim més petita. Eta Euskal Herrian berriz Gasteizko legebiltzar osatuta emakumezko asko, baina ordezkariak ikusten duzuenez, 50 urteren bueltan, baina gizonezkoak. Gizonezko ez ari garela hizketan, ene bada, Urduñako Clarisek, ze nolakoa montatu duten? Eta esango duzue intsumisioari heldu ote diote ez. Apaiz, frankista eskomulgatu baten atzetik atera omen dira, ene bada. Eta bien bitartean aktualitateari segida emanez gauza batzuk ez dira batera aldatu, goazen Irun aldera, orain hilabete batzuk gertatutakoa da hau. Eta gauzak aldatzen ez zineren froga, kanesen bertan, Tasio, laukan, baina zer kontatu haute zigun duela hamarkada batzuk, mende erdi, Tasiok, Euskal Herriko ikazkinak, Euskal Zinemagintzaren mugarriak. Bajaba de la carbonera, me iba a lavar... ¡Mentiroso!